zaldi berbatu bizen, txikitze da erritxe. Dendak egizan lehen, horrek alimentazio eta dana sartzen denak, lau. Lau. Honen amak egin bat, nire ama beste bat, ama beste bi. Plazan bat txikitze da, hiru egon ziren. Zadornak 6-8, hortan bai, hortan kanpegi izin da. Oin sanatori zu daun lekuen lehen eguen, balneari zuen. Da orduen etortezan gentie kanpotik, ganera bo, karrosak eta elegantie, eh? Ama juten zan, ahi berko plazara, juten zan berduri ez. Saltzen. Bai, berduri saltzen, ahi berko plazara. Da, ni gazte-gaztetatik erozera, ez nebe jegunk esan da, ez ni ekarten gendu nuna kalera, etxietara. Etxe batzuta litro bi, bestuatutara iru, iguelda, bestuatutara bat, eta eskilara gora bera, ba, ni bierzietan, nahan, astuaz bajaten itxen, ez niek ekarten kalera. Aitek ez erien itxeban, eskopetan itxeban lana, bertan etxien, hane aurreko txabala honeuken ipin itxelekue, da. Da zeite guen, eskopetak itxe zen? Itxe bazen ez, erak, kainuiek eta eskopetien marku, zelan esaten da, buru eskopetien buru beste izen badeko. Naz gogoratzen momentuen, baskulie, baskulie eta kainoie. Eta gero saldu? Ez, gero, bai, hori itxeban Iberko enpresa bati. De Iberko enpresie gero, montau egin eskopetak eta are saltze beza. Ni eskolatik urten, da, ba, ni, bera, amak eta joarite jarra, arnara, da, eskopetan ikestan, liman. Gero urte bete, ba, dero inau ezan hor, da, gero, Iberra. Ez eta, ara? Ikeste, eskupetia, eskupetak egin. Eskupetak egin. Eskupetak egin. Eskupetak egin. Eta horretan egin duzu behar gero? Edo? Beti, tempora guztien, ja jubilo berte, eskupetak. Gara egin egin zan ikastro lehi esaldi garen, hili egin dut da muntagoan. Nola? Nola gozan? Frontu egin dut. Eta esan Martin. Armazen bat izan zen, nahi txepin izan ikastolien. Gerra horrean? Gerra horrean, bai. Ikastolien, hibile gine sortzi lagunero. Neure lehenko zinaba zen. Ondaren. Eta horre euskera zen, ozipa? Nintzen nire, han bai. Baina nire gero onteu, han bai, zera, bapes. Zeres. Zer, nahi txeketa karri izan, nahi txiki batzu, ba. Nazen betumean, asko? Ba, ongo gine sortzi, amarrero. Asi eri izan da. Claro. Asi da, behile bizegiten paizzen dira, gau. Gerri gurte ban da, kendu ben da, listo. Guriztazkoen euskara zaiten izten? Eskoli ebe bai. Da beste egizeintzen? Eskoli ebe dana erderaz, dote nire erderaz. Euskara zaharra bat amaren jesuna, hala, banilo batzuk edo mutotzen zuen da. Gero azken nien eskoli garritu edo. Azken nengo geratzea zama, eguerdi aurretik. Da, arrazaldean, bilen artien eskoli lokala garritu, du eskola gara da. Ja, eskola zikierren? Bai. Te bat dut honza? Zure sasokoak Errepublikan jaizionikoek asko dauze euskarako izena daikenak? Bai, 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 da mordua. Bari gareko mordu da. Beste atzua ditzen da, da gau. Ez guiteko zen egurre guen, eta gerra egin ez dut zute zebe zen. Un mutiko txikitzen, un mutiko bat diok, eta guru esu eta abio izahati ez dut denean, haitxe, teritxera, teitxen, taldara mino, bo, egin bertik, ordu beriko biri, bozien metizien, elgeta ondu ben, bine, taldara mino. Teritxera, teitxen, gizunak kanpuen, on diok. Amak eta humi eskutatik hartu hainiketan da karreterik azpizien dugu zen kainarizak ahatz eskutetan, botekitzeko zozat. Nik uro iru urte egineko zen urte ebanien. Nisei? No.
Horre sozi egin duen, kutxi bera daun biria, hortixi bera, txuri etropi etorri zan. Eta guk gomen ikusi bez. Aike, orduan txar? Aike gizatea ba? Berat, bajatu ahitza, ahitza ez da gizatea duzu, da, handi tren biratik. Zaldi berko baina da bat da hori, ahitza ba. Ahitza, bueno, handik etorri zan tren biretik ziak. Tren biretik? Ona urrera artean. Horrez gonda goga ikusi zituenien bat zeratxoa gelditute hori, zala pasau artean. Baina zen bat pasau zala? Zala zuduten. Pintukukia abez de. Dukam etxin, zer ez. Ni lehenengo bomba jaurtzen ikusi nitsua, urritxan elketan frente gertzu zaino zeiruan, urritxan atzenetan. Lehenengo? Bitxeparian, barbarotza jauzerrela eta asensio zatakona, frentea, gero atake gogorreko zirenan, pasarri batek, ondondu joen bi bombak. Eta gero, zugezatzen duzuna, horra atake ondizio zanea Franco denporan. Orduan eskolaik egin konta beti, txoria pisoa eta mendixan ibiltzen, eta hori atake ondizio zanea nireketakua bombardea zan, komo, baina jauztan dut batan, tira ikusen, jauztuga eusen. Guri ikusi zuen, eta guri ametrelio jo zuen. Bai? Ametrelio. Zuek umeak? Bai, gu zazpi bedaratze urte egin duzen. Gerra denporan gu ezilete guminen Barcelonako provinzian erretziki baten. Na handik etorri ginen egin, ba handik zortze amarrunze erogunituen da Manizetara. Durangoan? Osa, que kanpoan egon zinen, urte batzuk? Bai, pare bat urte, ja. Gu emetik urte gendun, dekun ginen, eskola batera gendera. Refugio moruen. Santanderren embarko baten da Frantziara. Da Frantziatik trenetan, Barcelona, provinzia de Barcelona, Borgoña, arretziki bat. Familie guztiek? Gu, bai, gu, aite ez. Aite ez. Bistona, bortzan egin, amama, da ama. Oin irura eta amartero, olakue, iru eta sortziero, amak, baina usten fuolin egin duen, kaminoen, arrezen bine, arrezen da. Baina egin gotxe badetorten mazan, jendu arrezak eta pasta zen da, urreko ordu erdizan da, ordu beti inda, partidu da bogatzen zen. Honek, antxobitak, honek bogatzen, nik fuoli dizka zen txera eta portero egin gero bogatzen. Gero, mutik dukogin jazen bogatzen, ameno bolik, bine jazen da ermure, ermugarra ikotzen zen, zemoskun balitza bat ermure, kanpo fuolik da. Egilik edo ez nahi, ez da. Gure erropak eta zi. Lehenengo portazio zale berren, Arzamen di maia bitu, eh? Baina, ea dutxiz ezarri dintotzen, ez dut dute gero. Osa, getzeko apozik? Ba, oi, orduan gainera, zera zan, eze bezeun, amen da, manateko ez ozeik eta, zatozu, jentitzen espezialin da zerit, eta eze, etxeko egramak, herri hozu pozik. Jo. Herri hozu pozik, hau, eta gero interko erotan ebil nien nimi bai, herri hozu, tortozan. Tertu behar zuen, bi edo hiru bider kanfe berduten dugu. Ni orduan interpretuzkoa emutiko negu bertzen du. Profesional zen bat urtaz? Amazortze, eta az. Eta nuen, zantek utzeru nien, tras de maio, nehazpizet joa jai izan. Daba, gero, orten txek, ziki, baina sekule ia dedikaute pelotara, bertaz dedikau barit, beti zoze pinte, amazena pentsuena, Telara bineen duen. Eno mila gorena izatzen, neuztako San Esteban egun, eh? Hemen bai, San Esteban. San Esteban izatzen. San Esteban, 26 de diciembre. Hori, 26 de diciembre. Inguru guztita horretatik etortzen. Bai, kentasko, kentasko. Bai, bai, bai. San Esteban. Orduan, gazterizaz beste herritak mazue ezagun asko egin duen ze. Beste, gau ekute egin beste herritara. Erromen zera eta gaztiek, inguruko erritako gaztiek eta dana guztiotzen ginen alkarraz, eh? Bezperan, txopu ipini, txopua. Hori honan egur bat ipintzen dabe eta goizien zozer gero lora, ero zozer ipintiako, ero ikurrine, ero
Hori no, nintzen da? Hori beti, hemen herri zen. Zuek ez? Ba, jaixe gazieran beti. Da, bueno, arbola bat, eropinio oso zer bota, ari azalata danak endu, deipintotze oso zer arramak eta zer goizen, erikurrine, ero... Da, gero altza hori egiten da, gane, aluzi egiten da, eh? Da, nien egiten da, hori? Bai. Bai. Da, hemen, osea, gure barri zuen be bai, bueno, barri zuen badanetan. Da, herri zen be bai, egiten da, be. Da, gero, ba, botatetue, ba, txapliu botaten dabe, da, gero, urteten dabe pasakailien, osea, soinuaz da zerien, botatetue karameluek eta globuek eta humien dako, eta, oixen. Romerire joateko behar prubeta, elegantetxoa ipiniko zintzen. Horren, praga mirra eta barketak, ziren orduen. Domenetan, beti gero traki eta korbatien. Ba, gero bai, gero bai. Gero bai. Gero bai. Gero bai. Zaldi bere, dana egiten duen korbati. Bai, ba, dana korbati, jaz. Domekatan. Bai, hombre, jode, da gabardini, eh. Bai, gabardini eta korbati, eta baina hori gaila zan, eh. Ia, ametxe zegat erretzatu, eh. Nano, gaina, erratu bat egatzen lakitzen jode. Ja? Nana, koralie. Horre ezin bat dute, bitxe, zuhau. A ber, ja. Hama sortzi bat dute.